Behala 2 urte hasi gela, jadanik taldia bazuzun, ez hamahiuek, bena baginizun talde ger bat deja, eta hoieki hasi gututzu eta gazte sumait sarrazi. Margo Fori, heben unduinen bizi nuzu eta dantzaien jakaslian nuzu. Kotxak badizu 2 xatan emaiteko, edo biazka, edo hiunazka, edo lauazka. Eta geho, xatanak beste pastoaletan bezala. Geho, sorkuntza txipi bat egin dizugu, ameni bat arrabiez puntieki, eta sibiutar puntieki bai. Hoi hiltzian puntien. Geho, beste bat egin dizugu esteetan puntien. Hor 6 bat utzu, 6 dantzai. Eta geho azken dantza xatanak denak tauletan tutzu, azken dantza, tutzu xatan bat, azken dantza bat tutzu. Habosik maskada egin dizie, dila 4 urte. Eta biga bazututzen ez maskada nahik, bena jadanik aizututzen txipitik eta emeki goetaldian sarrazititzigu. Ez da ene lehen pastola, ene bigarren pastola duzu. Tipitazik asiniz, ez dakitzen bat urtetan, eski tipi. Maitena dager daitzen niz, urrustoien bizi niz eta 19 urte ditut. Eta gaur dantzari niz, xatan egiten dut eta xatan urdina. Beraz, bat dira alde batetik gorriak eta bestaletik urdinak. Bat dira 10 gorri eta 3 urdin. Eta urdinak gira xatanak arabiakaz mintzo gira eta kantatzen dugu. Pastola meni bat lodiago duzu maskadak beno. Justo lau presentazione eta hor behar dizigu dena eman.